Lurrez estali, una hemen Asut Antzerki konpainiaren lan berria, laborantzari buruz gogo eta sakona gaurko egunean, eskualerriaren historiaren parte bat jokatu den Erdiaroko gaztelu batean, Latxaga Jauregian, Izuran. Hemen instalatu gira, bizkate txalean. Gutxitan gertatzen zaigu tokian tokiko antzerkia eta normalan gu ibiltzen gira eskolegian zehar. Eta hor lehen aldiz erabaki dugu hemen bakarrik emaitea antzeslan hori. Eta Euskal guzitik gonbidatzea publikoa gure gana etortzea. Arras berezia da, horako leku batean aritzea biztan da. Gauza da, leku hau maila guzietan gu baino handiagoa da. Eta orduan dena bere araberan egin behar dugu. Ahalik eta zuku gehien atera emaiten dauzkun posibilitate guziekin eta zinez hainitz dira. Biziki kabea dut! Erraiok zerbait ezin ospitalera jo nahi! Lekuz ez mugitzeak ere ekartzen dituen posibilitate guziak. Egan nahi du hemen ikusten duzuen guzia nun baitan jokoan sartuko da. Eskola bikaintasuna, hiper bikaintasuna. Klase borroka zorrotz eta ziztrina. Nola inun ez itotzeko iraungaitza izan behar zunan ez? Lekua berez oso berezia da, badu bere energi propioa eta bikaina eta gero hemen edo zer gauza gertatzen dela da, antzerkia sortzen da, ez? Antzerkia ateratzen da. Ez zaude kutxa beltz batea behira, baizik eta oso espazio irekia da, ondia historia badu berak ere, eta horrek asko eskaintzen du. Euskal dituta holtza ez da lokatzez betea egoten, eta beste ibiltzeko modu bada, beste distantzi batzuk, eta ematen du askatasuna. Espazio hau historioan sartzen da, eta espazio horrek kontatzen du berez ikusten da, muguak berak ikusten da etxaldea edo baserriaren izerdiz egina izan dela, baina ez bakarrik, ere Nafarroaren historioaren parte importante bat hemen jokaitu baita, Izuran, Nafarroan, eta beraz Euskal Herriarena, eta hori baita ere atzean, laborantzaren gaiaren atzean, Euskal Herrian, gure kulturaren gaia ere jogatzen delako, zeren ez da bakarrik laborantza gaizki tratatua izan dela, gure euskal kultura ere oso gaizki tratatua da. Ondarea eta lurra, alkola, sexua edo isiltasuna, agerian aipatu hori ez diren gaiak jorratzen dituzte hemen. Badakigu gai garrantzitsua dela, Europa bera sutan jarri da laborantzaren gaiarekin. Ez dakit gero zer egiten zen horren gibilean, baina uste dut gauza asko erran ez direla. Eta pixkat hori, erran ez dako guzti hori, edo tapatutako gauza guzti hori, segitzen gira azalerazten. Eta zenbakiak hor dira, eta ez dira baita ezpada politak. Hala ere, laborariak bizi dira, eta bizi hori dugu kondatu nahi, bere argi eta ilun guziekin. Gu ere oso konstienteak izan behar gara eta autoak hartu behar ditugula. Eta horrek eragina zuzena daukela gure egunerokoan eta gure ekintza txikienetan ere kontutan hartu beharreko zerbait dela. Kaleumea naiz eta naiz asko kezkatu urtetan baserriaren eta etxalden egoeraz eta hori, baina ari gara pixkanaka konturatzen. Antzeslan berria prestatzeko harreman biziki hertsiak izan dituzte laborariekin denbora luzean, orain publikoarekin ere, sartze guziak saldu baitituzte 16 emanaldientzat, ez dute baztertzen noizbait hitzordu gehiago finkatzea. Hori bera, janari usain arropan sartzen duen, eta loiarekin hasten.